atzokoan, guretzako, EH Bildukoentzat, berriak izan ziren hitz batzuk entzun genituen. Eta gainera entzun genituen, Arantza Quiroga andrearen partetik. Eta benetan guretzako harrigarria, txundigarria gertatu zen. Lehenengoz eta behin onartu behar dugu, normalean ez dela gertatzen, zure aurrean dauen jendeak edo dauen taldeak, zure hitzak, zure keinuak, zure urratsak, baloratzea. Eta hori ere kontuan hartu behar da. Hori kontuan hartzen dugu EH Bildun, eta horregaitik eskertu nahi dizkiogu Arantza Quiroga andreari bere hitzak. Azkenean eta uste dugulako gure urratsa, gure pausua, baloratzea, baduela berez bere balioa. Gainera, gu hemen gaude manifestazio honetan gaur Donostiko kaleetan gure konpromisoa adieraziz, bakearekin konpromisoa adieraziz, guk bakerako euskal bidean aurrera jarraitu nahi dugu, eta nik pertsonalki esan behar diot Arantza Quiroga andreari prest nagoela berarekin, berak nahi duenean eta nahi duen bezala biltzeko. Prest gaude, hain zuzen ere, badakigulako bakea ez dela lagunekin egiten, ez dela lagunen artean egiten. Bakea zure aurrean dagoenarekin egiten dela. Aurrez aurre izan duzun pertsonarekin edo taldearekin egiten dela. Horregaitik hain zuzen ere, guk bakea egiteko bide horretan biltzeko prest, elkarrizketarako prest gaude. Eta zentzu horretan, bere pausoa, beraiek ere egindako pausoa, positiboki baloratzen dugu bakerako euskal bide horren baitan. Errazena izaten da, desadostasunak, desberdintasunak, azpimarratzea. Soberan dakigu hemen, PP nondi datorren, eta EH Bildu ere nondi datorren. Desadostasunak, desberdintasunak, argi eta garbi daude. Importantena eta zailena da elkarguneak bilatzea. Elkargune txikiak badira ere, bilatu behar ditugu aurrera jarraitzeko. Eta hori da gure konpromisoa, hori da gure esfortzua eta gure alegina. Horretan aleginduko gara, eta lehen esan duan bezala, gonbite hori luzatzen diot Arantza Quiroga andreari, berak nahi duenean eta nahi duen bezala, hau da, diskretuki edo argitan biltzeko, eta helburua izango litzateke bidea urratzen hasteko, beti ere pentsatuz sensibilitate politiko guztiak herri honetan lehenbailehen eseri behar direla mahai baten bueltan arazo hau, gatazka hau konpontzeko.